Martxoro Larramendi, ezagun egiten alzaizu? Larramendi? Gure zenideren bat edo? Nire osaba. Berak landatu zuen zua hitzau. Landatu ostian, egunero etortzen omen zan bertara. Egun hartan, biok etorri ginen zua hitz honetara. Eta bat batean, azala txuri-txuri jarri zitzaion. Espaimendik, Bixenta! Begiak zabal-zabalik zeuzkan. Zaba! Denbora luze baten isilik egon zan gora begira. Laguntza! Zu ikusten zaituzte. Nirekin batera. Zer gehiago?